Sara Lasa Perez, haze, gozatua zu hemen izatea txapen. Bueno, eskerrik asko zuei gonbidapenagatik, sorpresa handia izan zen, sorpresa pozgarria, baina sorpresa bat, orduan pozik zurekin hemen egoteagatik. Nire zerrendan aspalditik zen den, azkenean bazaude hemen, eta zure Twitterren harridura edo atentzioa deitu diten esaldi bat aurkitu dut, definizio bat, ezta, lur hartzen dut sorkuntzaren bidez. Zer esan nahi du horrek? Dagoeneko asko esaten duelako. Bueno, azkenean, saiatu nintzen momentu batean, olako bioaren zea hortan, zer jarriko, eta, momentuagatik izango zen, seguraski, baina, mantentzen dut ideia horrekin, kanpoko zurrunbilo eta zarata horren erdian, niretzako sormena bada nire baitara etortzeko toki bat, eta lur hartzeko toki bat, eta horrexegatik. Izan ere, zure hitz bat etiketatzea oso zaila da. Nik artista bezala hartzen zaituz, gauza asko eta gauza ederra askoak egiten dituzu, baina betidanik izan zara irudimen handikoa? Bueno, betidanik hori norberak ere ze oroitzapen daukan bere buruaz edo ondoren, kontatzen dizuten hartaz ze irudi eraikitzen duzun zinen hartaz, eta baina, esango nuke, baietz, daukidetela joera bat, behintzat nire espazioa bilatu, eta nire gogoetak, eta nire marrazki, eta nire, sorkuntzaren eremu hortan murgiltzekoa. Interes bat behintzat izan du txikitatik, bai. Eta gerora ere, hasi zinen arte ederrak, ez da, egiten lehioan? Bai, egia esan, horregoten da garaitsu bat bakizu, ze karrera hautatu eta holako, ematen du bere biziko garrantzia daukala autu horrek, eta badauka, ez diote zeak kendu nahi, baina nik garrantzia kendu nahi, baina momentuan benetan heldu nion barruko bulkada bati, eta aurrera begirako lan irteerak, edo irtenbideak, edo horregon zitezken aukerei baino momentuko bulkada eta interesari horretan jarri nuen arreta, eta alaxe aukeratu nuen arte ederrakitea eta Bilbora joatea bai. Eta nolako esperientzia izan zen? Zeren jartzen duzu, nolako zure elkarrizketan batean edo kuskusiatzen nunbaiten aurkitu dut, arteaz baino bizitzaz ikasi zenuela gehiago. Bai, hori da bakizu, hainbat gauza idazten ditugu, eta gero esatezu, ama, oiala altzan, eta, esango nuke arteaz ere ikasi nula, edo artea, begiratzeko moduaz, inkluso kontzeptualki, gaur egunez, esaten dut, garaia arkutzi zian, niri arrasto bat artearen esparruan, edo horrek nigan pizten duen interes hortan ere, beraz, arteaz ere ikasi nuen zerbait, baina egia da niretzat jauzirik handiena Oiartzundik irten, eta tartean horre eta ikastolan ikasi ostean Bilbora joatea izan zala, hori irikitzaidan mundu oso bat, eta uste dut nire bizitzan arrasto handia utzi izan duna sorkuntzaren esparruan bai, baina baita ere hainbat gai borrokatzeko moldeetan, inkluso bizimoduetan, pisua konpartitu, hor sortzen den harreman, konplizidade, dinamika guzti horiek niretzat oso aberasgarriak izan dira, Bilbo oso momentu potentzean zegoen, garai hartan fakultatean ere grebak ziala Euskal Adarraren aldarrikapen horri lotuta, kafe antzokia ere Bilbokoa guan ginala sortu zen, estanda batean zeon eta guan geunden, orduan izan zen zoragarria. Argazkigintza, marrazkigintza, eskultura, kolaxea, ariak, aniztasun horrek, aniztasunean aurkitzen zara eroso, edo deseroso egotea da baita ere hainbat tokietan egotearen helburua? Ez, deserosotasuna ez da, baina ez daukat, interesik edo nire barruak gehiago eskatzen dit kontzeptuaren bueltan lanean aritzea, eta horrek eramaten hau disiplina batera, edo bestera, edo teknika batera, edo material batzutara. Gustatzen zain nahi esatea, azkenean argazkilaritzakin gauza batzuk adierazi ditzaket, eskulturarekin beste batzuk. Orduan, kontzeptualki buruan daukadan ideia horri ondoen ze euskarri datorkio nola hasten naiz pentsatzen orduan.
irekita aitzen naiz lanian, ez da netzako igual korse bat hor, ez, disiplina itxi batean. Seguraski baita ere, unibertsitatean grabatuarekin hasi, baino gero utzien nuen, pintura hartu, bueno, horribili naiz hainbat disiplinekin eta gaina karrera ez nun bukatu. Ez nun bukatu hain zuzen ez nengoelako eroso hainbat gauzekin, gero marketingetik eta diseinu grafikotik jarraitu nun, eta orduan, horrek gaur egun ematen dit, ez deteuki pintore bezala, edo eskultore bezala, edo materia batekin atxikimendu berezia, ideiarekin, kontzeptuakin horraitzen naiz, eta horrek eramaten nau. Naiz eta azken denbora honetan argazki hilaritzarekin asko nabilen. Hori galdetu behar nizun, ez da? Momentu honetan eskuartean zer daukazu? Beitu, azken denboran argazkilaritzarekin nabil, baina izan da baita ere beste zertarako denborarik eta espaziorik ez eduki izanagatik ere. Ez du esan nahi argazkilaritza interesatzen zaidanik, ja orain dela urte batzuk hasi nintzen argazkiak egiten, gero Nagore Legarretakin argazkilariarekin ikastaro bat egin nuen, sormen argazkilaritzan inguruan, eta hark eman zian beste dimentsio bat argazkilaritzari lotutakoa ere, eta pixkan ere esperimentaziorako esparrua izan da argazkilaritza edo argazkia errekurso bezala erabiltzea beste zerbait sortzeko. Ze jende askok esan dit irudiak ikusi eta ez dakitela argazkiak diren edo margolanak diren edo, eta ez zait asko inporta zer dan egila esan, baina argazkiak dira abiapuntua bai. Eta poesia, hitzetik, esan duzu kontzeptua inguruan lan egiten dezula, zer da zuretzat poesia? Poesia behan, poesia desente irakurtzen dut, asko gustatzen zait, interesatzen zait, baina, pixkat argazkilaritzakin eta beste eremu plastikoagoan dauden hainbat disiplinekin konturatzen naiz zeharka azkenean hitzen bila ere banabilela, ez? Eta askotan irudiak beraiek dirala, ni nere kasa hitzetara ezin iritsita, nolabait beraiek ematen diatela bidea, ez? Eta gustatzen zait dinamika hori, gurpil hori, ez? Irudietatik hitzetara, hitzetatik irudietara, eta, Eta euskarak? Zere bada beste zure bizitzako beste zutarri garrantzitsutako bat, ez da? Bai, karo. Euskara da nere hizkuntza. Euskeratik sortu esaten detenean ez da idatzizko hori euskeraz egiten dudala aldudan gainean eta nagusiki sortzaile bezala ere nik uste dute ni zeharkatzen nauen neurrian toki hortatik sortzen dutela eta nire gogoetak berdin da zein den disiplina ardatz horretatik egiten ditu dela. Gero nire lanbidean eginkizun zentrala dela ahaztu gabe, berrian lan egin da. Eta nola elikatzen duzu, irudimena, sormenaren errota hori? Beitu, niretzako sormena eta irudimena elikatzeko modurik onena da hortara egotea. Gero esan gabe doa, asko gustatzen zait eta oso adinao batez ere inguruan dauden erakusketekin, eta haiek bisitatzen ditut, eta inspirazio iturri zaizkit. Eta gero denbora ematea sorkuntzari, hori ez daukat asko, baina saiatzen naiz, tarte bat hartzen behintzat astero horretarako, eta gero egunerokotasuna. Esan nahi dut, lehengo egunean semearekin errekan nengoela, Oiartzun ibaian zepa asko daude, garai baten burdinola asko zeudelako, eta haien hondakinak badaude, eta momentu baten etorri zitzean burura, ez? Covid-a dela eta bizi izan dugun guztia eta bizitzen nahi gehan guzti honen hondakinak, utzi dizkigun hondakinak zeintzuk dira, eta orduan, nik uste dute edozein tokitan, begiratzen jakinda edo entzuten jakinda edo gogoetarako dimensio bat eukita, horre hemisferiotxo bat, sortzen diala ideiak. Eta ez bakarrik egunerokotasunak elikatzen zaitu, baina baita ere elkarrekintza eta lankidetza ere sustatzen duzu, aipatu duzu, ez da? Egoten zara beste artista, beste sortzaile batzurekin ere bai. Bai, asko interesatzen zait. Ni jende zalea naiz, gustatzen zait jende zinguratuta lanitea eta artistikoki ere
gustatzen zait, autore lana ere bai, behar dut nire denbora, ez, nire lana, nire bidea, baina gero gustatzen zaite lankidetza hori askotan, nire onena ere besten bidez ateratzen dudalako, edo elkarrezketa horietan iristen naizelako akaso nire kasa iritsiko ez nintzateken tokietara. Eta elkarrezketa hortan gauza interesgarriak sortzen dira. Gero lankidetzak beak dakar ere eskuzabaltasun ariketa handi bat itea, eta bueno, nik uste dut prozesu horietan gertatzen direla niretzat behintzat oso interesgarriak dian gauzak, eta bai, praktikatzen dut sormenean, baina bueno, oro har ere talde lana asko interesatzen zaitu. Eta bueno, zure lan batzuk ere, erakusketa batzuren bidez ere ikusteko aukera izan ditugu. Zer bultzatzen zaitu baita ere zure lanak horrela erakustera, zeren badakit, Facebook bidez, adibidez, edo sare sozialen bidez jasotzen dugu baita ere. Zabalkundea, ez da artearen zabalkunde hori nola ikusten duzu pixka bat? Bueno, nik oro har hortan nahiko kritikoa naiz. Uste dut zirkuitoak falta direla, arte plastikoak erakusteko. Badagoela zirkuito maila bat, buru belarri hortan ari baldin bazea, aukerak ematen dizkizuna, baina gero hortik aurrea dagoela sekulako hutsunea. Ez bada tabernetan erakustekoa, eta iruditzen zaitor amildegi bat dagoela, ez, erakustoki txukun batetik taberna baten, eta ez dut esaten taberna, gure elkargune dira, eta bertan artea eta arte plastikoak erakutsi behar ez ditugunik, baina uste dut espazio eta denbora bat dedikatzea disiplina honi ere interesgarria dela, garrantzitsua dela, eta arte plastiko oro har erakusteko oso espazio gutxi ematen zaiela. Eta orduan, nik ez dut eukitzen lan bata hasten detenean bukaeran erakutsin behar dute dolako, baina uste dut batzutan sinetsi dugula edo gure buruari sinetxarazi digula hori ez dela garrantzitsua eta da benetan ez dagolako aukerarik, ez? Eta orduan, nik uste dut herri mailan arte plastikoei sorkuntzarako bezala erakusteko espazioak gehiago elikatu beharko liratekela, eta baita ere arte plastikoei begira egoteko eta horiei disfrutatzeko bideak ere hezkuntzatik esate baterako esploratzeko dagoela mundu oso bat egiteko, ez? Eta horre hutxune handia ikusten dute, nik kokatzen naiz aldetela egiten detena erakustea, baina ez dakit hori noiz izango den. Ez daukatola, epe hontan lan hau bukatu behar dut, zerbaitek forma hartzen du, batzutan ez daukazu erabakit aldez aurretik ze izango den, eta hainbat lan dituzunean esatezu, honek badu forma bat, edo hemen bada, o zerbait, edo ari bat, edo... Eta, erakutsi badaiteke, nik nahi izaten dut lana erakutsi bai. Gune fisikotaz aipatu duzu, falta dela zirkuito bat, erdibidekoa ere bai, ezta? Baina, gune virtual bat ere badago eta zuk erabili egiten duzu. Ze papel jokatzen dute sare sozialek eta artearen munduan eta zure lanean bereziki? Bai, nik azkenean uste dut praktikatzen detena dela sare sozialak bihurtzea azkenean ez daukadan pareta edo espazioren ordezko funtzioa, ez? Eta, ni asebetetzen hau sortzeak, baina baita ere, nahi izaten dut sortzen detena erakutsi, eta egia da ez dakatela beste espaziorik ez nik, eta ez beste hainbatek. Orduan ordezko funtzio bat betetzen du, baina ez da nahikoa. Sare sozialak daukaten erritmoa, betetzen duten funtzioa, eta nik uste dut bestelako espazioak elikatzea ere beharrezkoa dela. Eta gero, niretzat garrantzitsuak dira informazio iturri eta beste hainbat erreferentzia jasotzeko interesgarria dira neurrian. Nik artista askoren berri izan dut Instagram bidez, edo nik hor aukera moduan bizi ditut sare sozialak. Aukera gauza bada eta bestea da ordezkatzea, musikak edo antzerkiak edo dauzkan plazak, ez? Hori ordezka ezina dan bezala, nire ustez erakusketa bat aurrez aurre ikusteak, beste dimensio batzuk ditu eta beste toki batzuta emate zaitu, ez? Orduan, hor erabiltzen ditut, baina hoxe, ez dira nahikoa. Bai, zeren, zuk esan dezuna, ez dago zirkuito bat, artista plastikoak edo
harremanetan gehiago jarriko dituena, adibidez musikak edo esan dezun bezala daukan bezala, ez da hor utxune badago, ez da, ze askotan ez ditugu ezagutzen. Euskal Herriko artistak ez bali madia beti ere ateratzen dian, edo betikoak, edo bestela, ez da, hor falta da baita ere hor harreman edo mugimendu bat, ez da, dinamika bat. Bai, falta da eta nik zalantza daukat baitaren nolakoa izan beharko luken horrek, ze uste dut askotan jokatzen degula karta bakarrea bezala, Euskal Herriko artista plastikoen mugimendua, eta nik uste dut nazio ikuspuntu batetik hainbat gauzetan herri ikuspegi eduki beharra daukagula, baina baita ere interesatzen zaizkit nola esan dinamika lokalagoak ere. Kontua da, elkargune horiek ez diala etorriko beste batzuk fabrikatuta. Guk geuk ere sortu behar ditugu dinamika horiek. Kontua da nik askotan sentitzen detena dela dinamika horiek badaudela, elkarlan horiek gertatzen diala, baina elkarlan horiek bistaratzeko espaziorik ez dagoela, esan nahi dut, zirkuito ezberdinak ez daudelako, ez? Nolait geruza ezberdinak, arte plastikoen eremuan gertatzen da askotan inkluso borondate honenarekin, baino herri askotan artisautza, arte plastikoa urtean zehar, ez, nola esan, pintura tailer horretara eta inor gutxietsi gabe esaten dut apuntatzen den, persona horien, apurtatzen diren persona horien lanak eta artistenak ez behar bezala gurutzatzea denboretan edo programazioan, ez dago arte plastikoen lanen programaziorik, eta hor anabasa handia dago. Eta nik uste dut hor orden bat jartzea eta esatea, herrietan beste disiplina programatzen ditugun bezala, erakusketekin zer, edo arte plastikoarekin zer, eta arte plastikoak ez dira beti aretoetan erakusten, arte plastikoak izan dezakete tokiak kalean, gure, esan nahi dut, arte plastikoak erakutsi, lekua egin, plazak eman, ez da hainbeste areto bat, baina arteari begira jartzeko aukerak sortu. Eta nik uste dut aukera horiek batez ere sortzen diala artistengandik eta lankidetza horietatik, ze mugimendutxoa badago, ez? Baina gero ez dago hori ikusteko eta horri behar duen plaza emateko, baina baliabide eta nik uste txipa, arte plastikoak disiplinetan segurazki urrutien daudenak diala, ez? Eta ez bada elikatzen zaila da mejoratzen. Beste ardatzetako bat, zeharkatzen zaituen beste ardatzetako bat, feminismoa da. Nola zeharkatzen du zure artea? Zu eta zure artea, ez dakit banatu daitezken. Bitu, hoxe esatean indoan idoiaz, ni zeharkatzen nauen momentutik zeharkatzen du nire artea, esan nahi dut toki jakin batetik, toki jakin bat ematen dit euskaldun izateak, feminista izateak, eta orduan hortik begira jartzen naiz interesatzen zaidan guztiari. Oain egia da, esplizitoki gaia feminismoa hartuta, nik ez detela konkretuki proiektu feministarik edo feminismoa bere horretan jorratzen duen proiekturik egin, baina ni zeharkatzen hau. Eta egia da, badauzkadala horrain bat ideia, denbora falta. Hori da kontua, baina badaukat hor proiektu bat esate bateako Ereiten elkarteak egin zituen Oiartzungo udalen akten, 18. mendeko akten nolako ustuketa bat, eta horren genero irakurketa bat ere egin zuen, orain dela 3 urte martxoak 8-aren bueltan uste dut, eta interesa piztu zidan gai hark plastikoki, artistikoki zerbait sortzeko. Orduan, hor nahi bada esplizituagoa da, baina beste guztian zeharkatzen du, begirada bat, toki bat, ni hor kokatzen naizelako. Berbada feminismoarekin zeharkatzen zaitu, baina lotzen zaitun proiektutako bat azken hilabete hauetan martxan jarri duzuena Lokatza podcasta da. Jakinek jarri duena, baina zuzendaritza edo gidaritza taldean zaudena, ez zuzendari esan behar nun, baina gidaritza taldeko kide zara. Zein da pixkat proiektu, nola sortuen da, pixkat nola bizitzen ari zara proiektu, hau zere, harrera oso beroa izaten ari da. Egia esan harrera beroa izan du eta asko poztegea.
Guk interes handiakin eta poza handiz garatu dugun proiektua izan da, lan handia eman digu, mimo handiz egin nahi izan degulako, ez soilik elkarrizketak sartuz, baita ere estetikoki bestelako proposamen batzuk ere eginez, gauza plastikoago bat ere eginez, eta sortzen da azkenean Jakinek ekoitzitako podcasta da, zuk aipatu duzun bezala, Jakinen testu inguruan talde lanean beste proiektu batzuk ere garatu izan ditugu, eskafandra bilduma esate baterako, eta Jakinek proposatuta talde lanean egiteko mahai gainean jarritako proiektu bat izan zen. Nik egia esan, poza handiz hartu nuen parte talde lan hontan, eta lehen aipatu dizuten bezala, inkluso askotan gertatze zaitez, gai batei buruz gehiegi ez jakitea, baino proiektua sentitzea aukera bat dela gai horrei buruz gehiago ikasteko, ezta? Eta honekin ere hala gertatu zait. Eta prozesua izan da azkenean, feminismoaren talaia hortatik eta gu izate feminista hortatik kezkatzen gaituzten hainbat auziei buruz hain zuzen talaia hortatik hitz egitea, pentsamendu feministaren inguruan sakontzen jarraitzea, hori euskaraz egitea, eta ahalik eta proiektu koralena egitea, ez? Talde lanetik hasita, proiektuan bertan elkarrizketatuta parte hartu duten emakume guztietaraino, ez? Eta, baita ere inplizituki adierazi nahi genuen, nolabait zenbat ertz uzten ditugun kanpoan, zenbat begirada, zenbat ikuspegi ez baditugu feminismotik aztertzen podcasta jorratu dituen 8 gaiak, ez? Zer uzten dugu kanpoan desira ez badugu begirada feminista batetik lantzen, zer uzten dugu kanpoan gatazka ez badugu ikuspegi feminista batetik, eta baita ere gauden tokitik, gauden herritik praktikatzen dugun eta hitz egiten dugun hizkuntzatik ez baldin badugu begirada horietatik gai horiek abordatzen ze uzten nahi gea kanpoan, ezta? Eta, nik uste dut sekulakoa dela hor bildu dugun materiala, jendearen harrera, elkarrizketatuena eta bar. Eta, azkenean gogoetarako gaiak mahai gainean jartzea izan da, ordubeteko programek ez dute gai guztietan nahi beste sakontzeko ematen, baina behintzat utzi nahi izan dugu hor, ze gertatzen da, sormenaz, bidaiaz, gatazkaz, etxeaz hitz egiten dugunean, ez badigu begirada feminista batetik egiten eta begirada kritiko batetik ere egiten, ez? Gatazkaren inguruan edo epikaren inguruan, epikaren aipatzen dut, justo sinadura hori ere nik egin nulako, eta bada zeharkatzen nauen gai bat, eta zer uzten dugu kanpoan, gure errelatoan, gure bizipenetan ez badugu begirada hori txartatzen. Eta hoxe izan da helburua. Jarraitzeko asmoa badauka, edo 8 atal horiekin ixten da momentuz? Printzipioz planteamendua 8 saio horiek egitea zen, eta egia da jende asko galdetu digula eta esan digula, eta ez naiz ni, seguraski erantzun hori eman behar duna, Lorea Agirremen balego berak erantzungo lizuke zehatzago, baina nik ez diot beldurra handirik eukitzen proiektuak hasi eta bukatzeari. Gehiago kezkatuko nindukena da, pentsamendu feministaz, euskeraz gogoetatzen ez jarraitzeak. Horrek esan nahi du, etorriko direla gauza berriak sortuko diala, nik konfiantza handia dut. Gai horiek mahai gainean daudelako, puri-purian daudelako, ustet beharra ikusten dela. Eta nik hasi eta buka, ez dit beldurra handirik ematen, ze bestela bukaerak bizi ditugula, eta nik ukitzen dut joera bukaerak hasiera bezala ikustekoa, orduan beste zerbait egiten hasteko aukera, ez? Hau bukatzen da, beste zerbait hasi. Ze politia. Lehen aipatu duzu, euskarak noski, euskarak ez zeharkatzen zaitula, eta zure ogibideare horrekin lotuta dago, izan ere berriako marketing saileko koordinatzailea zara.
Bueno, azte erronka, eta horretarako ere, irudimen asko behar da izaten da. Sormen handia behar izaten da, ez da? Zer da zu pixka bat egiten duzuna, edo zeren ardura daukazu? Bertan, esaten denean marketing koordinatzailea. Egia da, ez dela, ez dakit beste proiektuetan, baina gurea bezalakoetan erantzuna ez da oso erresa izaten, azkenean gauza asko egiten ditugulako. Nik saila koordinatzen dut, baina zorionez talde handi bat geha, eta oso talde irudimentsua eta konprometitua eta profesionala. Eta nire lana momentu hontan, lanaldia ere murriztuta daukadalako, batez ere hain zuzen sailaren koordinazioa da, urteko egitasmo bat badugu, urteko helburu batzuk finkatuta, eta horien jarraipena egitea, horiek nolabait dinamizatzea, gehiago igual aurrera begira jartzea baita ere, ze hori izaten da, askotan daukagun arazoetako bat, egunerokotasunari eutsi beharrak pixkat aurrera begira jartzea zailtzen digu, eta orduan, azkenean marketingak berriaren kasuan esan nahi du zer eta nola egingo dugun irakurle gehiago ekartzeko, eta zer eta nola egingo dugun ekartzen ditugun irakurle horiek ekarpen ekonomiko bat ere egin dezaten irakurtzen duten hedabide horretan. Ze, ez nik asmatu eta ez da oraingoa, belaunaldi berriak eta, ez hain berriak, ja esaten dugu berriak, baina oroar prensa digitalaren irakurle kopuruak gora egin du, paperekoak bere egin duen bezala, nahiz eta nik konfiantza handia dudan paperekoak betetzen duen funtzioan eta beteko duen funtzioan, baina ukaezina da hor digitalizazioak aldaketa handi bat ekarri dula, eta gure egitekoa da berriaren edukiak, kalitatezkoak, sakontasuna handiagokoak eta aktualitateari lotuago daudenak, ahalik eta irakurle gehienengana iristea. Azkenean, euskerazko hedabidek ezinbesteko rola betetzen dute euskararen normalizazioan, eta guk ardura hortatik iten dugu lan. Orduan, marketingan ikuspuntutik, hori da eginkizun nagusia, irakurle berriak nola ekarri eta berriaren salmentak nola areagotu. Orain, Euskal Herrian bizi gea, hizkuntza minorizatu baten, kulturak ere beharko lituzken aina erakusleio ez dauzka, eta berriak betetzen du hor funtzio sozial handi bat ere, eta azkenean kulturaren komunitate guzti hortan gertatzen denaren erakusleio, ispilu eta izateko ere eginkizuna ere badugula uste dugu, eta ardura hortatik garatzen ditugu hainbat lankidetza eta proiektu. Orduan, gauza asko. Erronka asko eta betetzeke geratzen zaizun amets bat? Bakik galdera ez dela erresa, Beira, betetzeke gehatzen zait aurora borealak ikustea jutea. Hori ingo nuke oso gustora. Eta gero oso gustora ingo nuke egonaldi artistikoak eta egonaldi artistikoetarako eta sormenerako gune izango den baserri baten kudeaketa edo olako, ikusten detola, artistak hartu eta jendearekin egon, eta espazio eskaini, eta ni neu pertsonalki erabili izan ditutolako espazioak sormenerako, eta gustua ingo nukeen zerbait da hori. Begira, amets horrekin geldituko gara, denbora gainera etorri zaigulako, Ainara, plazer bat izan da, zurekin hitz egitea, eta laster arte. Berdin idoia, eskerrik asko, hurren arte, aio. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.